Ariketa fisikoa egitea ona dela zalantzarik ez dugu, baina ariketa egitea bakarrik ez, neurrian egitea ere ezinbestekoa da. Gaurkoan, ariketa fisikoari neurria nola hartu jakingo dugu. Horretarako, Iñaki Arratibel kirol medikuak egoera fisikoa ezagutzearen garrantzia nabarmendu digu. Aurreko astean komentatu duen bezala, lehenengo gauza pertsona bat hasten denean, berdin zait zein den helburua, eta horri buruz hitzengo dugu, helburuak zeintzuk dien, baina berdin zait zein den helburua, osasun izatea, entrenamendurako, proba bat korri nahi du, edo parte hartu nahi duelako, lehenengo gauza jakin behar da, nola zauden. Nola zauden zer esan nahi du, bi gauza. Alde batetik, osasun aldetik, komentatu genuen bezala, jakin behar da, nolabait debekuak dauden kirol egiteko edo jarduera fisikoa egiteko, debekoa izan daitezke bihotzekoak, baina izan daitezke baita ere, lesio bat dagoelako, belaunean arazoa dagoelako, bizkarrezurrean daudelako, berdin da. Tensioa dela, hori aurkitu egin behar da. Eta hori, esate bateko lehenengo paus hori pasatzen denean, jakin behar da, zein intensitatean korri behar. Eta hori da, test batekin egiten dena, esfortzuko proba batekin egiten dena. Jakin, zein den zure egoera, zure almen fisikoa, eta horren arabera, ibiltzeko, entrenatzeko, jarduera fisikoa egiteko, intensitateak markatu. Ikusi dugun moduan, hainbat faktore izan behar dira kontuan, kirolari neurria hartzeko. Kirol medikuek hainbat proba egiten dituzte kirolarien osasun egoera ezagutzeko. Garrantzitsuenetako bat elektroa da. Elektroak kirolarien bihotzaren egoeraren berri ematen du. Elektroa erabiltzen da bihotzaren funtzionamentua ondo ezagutzeko. Bihotzeak daukana da erantzun elektriko bat, horrek bihotzan muskulo badala martxan jartzen du, eta erantzun elektriko horren arabera jakin daitezke lesioak edo arriskuak dauden. Adibidez, hor ikusten dira irudi normal batzuk, eta bat ikusten da, ondo ikusten da, ezberdina dela. Horrek esan nahi du, bihotzean taupada bat sortu dela lekuzkanpo. Hori, hola bat ikusita adibidez, ez dauka inungo arriskuik eta normaltza jo gaitezke. Baina badaude beste lesio batzuk, agertzen direnak eta lesio edo bizitzarako arrisku bat suposatzen duten lesio batzuk dira. Eta horiek asmatzen dira. Ariketa fisikoa egiten hasterako, arrisku faktoreak nola dauden aztertzen dute kirol medikuek. Egungo gizarteak duen arazoetako bat, sedentarismoa da. Horren ondorioak oso kontuan izan behar dira. Jakin behar da pisua, grasa portzentajea, nahi eta nahi ez, jendeak uste du ez, baina hori arrisku faktore bada. Nolait gizenegi baldin badago, eta gaur egun dauden faktorenetatik gizentasuna bada, sedentarismoa bestea da, erretzea bestea da, eta gero jaten dena, kolesterola eta bar, hoi dia, orduan, lehenengo gauza beredatu behar dena eta persona bat jarduera fisikoa egiten hasten denean, ia arrisku faktore horiek nola dauden. Lehen aipatu deun eskour hortan hor agertzen dira eta horiek baloratu egin behar dira. Eta horra bideratzen da egiten ditugun azterketa mediku guztik nola baita esateko persona bati baimena emateko kirol edo jarduera fisikoan sartzeko. Ariketa fisikoa egiten duen pertsona baten egoera ezagutzeko modu ezberdina daude. Proba simple batzuekin jakin dezakegu zein den gure gaitasuna. Hala ere, ariketa fisikoa asko eta maiz egiten dutenekin proba sakonagoak egiten dira. Hor egiten deuna da, testak egin daitezke bi moduan, bat simplea, egiten ditugu osasun aldetik, bakarrik gehien bat osasun aldetik begiratuta, eta bihotz maiztasuna kontrolatuta, hori da forma bat, biak lotuta, horren zai du osasunaren azterketa eginik, aldi berean pulsazioak kontrolatu, eta jakin gutxi gora bera intensitate ezberdintan zenbat pulsazioetan zabiltzan. Eta beste modu bada, odolean agertzen den sustantzi bat analizatu, pixkat proba komplejoago bada, antzekoa da, gertatzen dena da, protokola pixkat ezberdina da, eta hortik ateratzen dena da, gutxi gora bera, laktatoa deitzen den sustantzia, jendentzat ezagunagoa izango dana, eta horrekin balore horien arabera markatzen dira baita ere, zeintzuk izan behar diran entrenamentuaren intensitateak. Hori kalkulatzeko, bi hiru gauza baloratu behar dira. Alde batetik, deitzen diun atalasean aerobikoa, bigarrenetik zein den esfortzuaren ekonomia, horrek esan edu, baloreak altuagoak edo bajuagoak izatea, bai bihotz maiztasunean eta bai laktatoan, eta gero, nola dagoen deitzen dion transizio aerobikoan aerobikoa. Nola pasatzen gean intensitate bajutik intensitate altuetara.
Ez geha denok naiz maksimo berdina euki, ez geha denok berdin pasatzen, eta adibidek daude, maksimoa berdina izan da, baino transizio hori oso ezberdina da, eta orduan entrenamenturako kontzeptuak oso ezberdina dira. Ez balin badeu, eta osasun test bat egin gabe, baino bai jakin da ez daukagula arazoik, eta nolabait hasiera batean egiteko, egin daitekena da baita ere kalkulatu bihotmaizasunaren arabera. Jarduera fisikoa egiten ari garela, norbere buruari neurria hartzea garrantzitsua da. Iñaki Arratibelek neurri horiek nola hartu jakiteko aholkuak ere eman dizkigu. Lehendabizi jakin behar da, gai gean edo ondo gauden edozein jarduera fisikoa betetzeko. Horrek esan nahi du, inbeharko genuken lehendabizi jakin, ez bakarrik arazoi fisikoak, osasun arazoi ditugun HDN-ean. Hori HDN-eko elektrokardiograma bat, azterketa batekin, eta egiten dena, baizik eta esfortzurako. Arazo batzuk agertzen dira gorputza mugitzen hasten garenean. Eta jendeak kontuan hartu behar du, edozein jarduera fisikoa, gorputzaren edozein intensitate altuetan ibiltzea, gorputzarentzat estres bat suposatzen duela. Hori da jakin behar dana. Bueno, hori nolabait baztertuta baldin badago, eta beste urtetatik eginda da badaulako testak, eta bueno, jarraipen badaulako, eta bueno, hasi nahi dut, eta gero ikusiko zehatzago nola nagoen, badaude moduak egiteko. Test kalian egin daitezken test batzuk daude, proba konkretu batzuk, baita ere hartuta hasieratik bihotmaztasun maksimoa zein den, kalkulatuta pixkat norberaren adinaren arabera, eta hor da formula simple badago, erreferentzi moduan, ez dugu hartu behar hori arau edo lege bat izango baliz bezala, baina referentzi moduan dala 220 adina, hori izango litzake norberaren bihotmaztasun maksimoa, horren inguruan ilibiarko litzake, eta ero formula daude. Bihotmaztasun maksimo horren arabera, karbonenen formula dala bihotmaztasuna ken HDN-ekoa eta hori ditzen zaio reserbako bihotmaztasuna, horrekin arabera, eta gero daude horrekin tarteak entrenatzeko. Ariketa fisikoa egiterakoan, egiten ari garen intentsitateak garrantzi itzela du. Ariketa fisikoa egiten progresiboki joan behar da. Lehenengoa jankin behar du, benetan egiten nahi dan intentsitateak egokia dian. Zago izut. Batzutan, gertatzen da, jendeak korre egiten dula, ohituta da hola, nola bait, egunero, edo astian zehar, 3-4 aldiz korre egitea. Eta testa egiten dugunean, ikustezu, eta adibide simple bat jarriko dut ulertzeko, eta jendeak segurazki ulertuko du, Mateu dijoala bere kotxea revoluzionatuta. Da izango litzake kotxea 80 kilometro kontan ematia, baino 3. martxan. Eta revoluzioen markadorea 4.000, 5.000 dijoala. Bai, kotxea bat dijoa, baino gastua handia da, eta etorkizunari geixotasunak edo lesioak agertzeko arrisku gehiago. Hoi da lehenengo jakin beharko lukena. Benetan egiten nahi nezen edo korritzen nahi nezen intensitatean nire intensitate egokia den. Hori hartuta, iraupena dala arazoa, kontuan hartu behar da beti, iraupen progresiboa dago. Gorputzak ezin ditu asimilatu egun batetik bestea, igoera, volumenaren igoera oso handiak. Ez tegulako errekuperatzen. Kontuan hartu behar da, entrenamentuaren edo bekuntzaren kontzeptua oso simplea dela. Ku entrenatzen haste geanen, un baten entrenatzea jute geanen, eta test bat egingo ba egin dute, entrenatu ondoren, nekatu gaude, hasi baino lehen baino. Bestela ez dugu entrenatu, bestela gutxin dugu. Neke hori, errekuperatzen denean, gorputzak moldatu egiten du, gorputza hobetzen dijoa. Eta horrela, urrungo unen, ja errekuperatzen genen, hobeto gaude, aurrekoan baino. Hoi da entrenamentu eta errekuperazioaren kontzeptua, eta hoi ikusiko dugu. Guk ez balin badugu egun batetik bestea ondo errekuperatzen, segurazki egiten nahi geana, edo gehiegi da, edo gogorregia da. Ariketa fisikoa zenbateraino egin dezakegun jakiteko, eta norbere ahalmena ezagutzeko, tresna egokiena esfortzu proba da. Esfortzu proba baten bidez. Hori bai, jakin behar dela neurtu behar dia parametro batzuk, oxigenoan konsumoa, nola dagoen laktatoren egoera, eta bestela oso komplikatua da momentu baten bati esatia, zu etzea kapaz momentu hontan. Testa egin dizuten garaian, behobia bat korritzeko, edo maratoi bat korritzeko, edo eta inbeharko zenukena da proba txikiek. Orokorrean, nik beti gomendatzen dutena da, ez hasi proba luzenatik, ez hasi maratoi erdi batetik. Balin bazu sekulan korri,
eta gaur entrenatzen hasten bali mazea, datorren hemendik 3-4 astea, 5 astea, behobiak korritzeko, etzea kapaz izango hasi proba txikitatik, eta horiek ondo pasatzen zuazen aina, egongo zea igotzen. Ariketa fisikoari neurria hartzeko, hainbat gomendio jaso ditugu gaurkoan. Ariketa fisikoa egite hutsa ez da osasungarria. Hau neurri egokian egitea ere ezinbestekoa da. Hurrengoan helburu ez hitz egingo dugu. Kirol ezberdinak ezagutzeko asmotan, gizaprobak eman digu atentzioa. Harriari tiraka aritzen diren pertsonek egiten duten kirol honen sekretuak ezagutu nahi izan ditugu. Kirol hau 6 edo 8 lagunez osatutako taldeetan egiten da. Pisu jakineko harriari, denbora jakin batean, plaza gehien egiten dizkion taldeak irabazten du kirol honetan. Plaza horiek osatzeko ordea, atzean lan eta sekretu asko egoten dira. Kirol honen gako guztiak ezagutzeko Berrobira joan gara. Bertako gizaproba taldearen entrenamendu bat barrutik ikustera. Berrobiko taldearen gidari edo hitzain den Unai Madinak eman dizkigu xehetasunak. Bueno, hasiera batekoa iridema izatea beteanik eta beteanik fama gehien edukiuna eta hori dena. Eta, bueno, oin dela gudakigunez, gure harri hartu genunen oin dela 45 urte batekoa da. Da, leheno bakigunez afizio hontza, baina gero bakigu denbo asko baten ez dela ezerre hon. Da, gero talde gutxi batzuk duela 5 urtetati daude, Urio eta Iztondo adibidez, da gu oin dela 3 urtetatikola. Armazoi bat, bertan harria engantxatukoana, eta gero arnesak, 8 arnes, 8 persona tira behar badue, armazoia eantxi, da hortik tira. Normalean 6 o 8, txapelketan 8, eta 6 izatea bokete, harri txikiago izatean bitarten. Txapelketan dago legia jarrita, 900 kilotatik 1000 tartean, da, bueno, guk entrenatzeko adibidez daukeu 700 kiloko bat, da gero 150 kiloko plaka bat, segun ze entrenamendu nahi dan, arabera. Plaza normalen izatea errekarrikin indako kaltzada bat. Baina hortaz aparte ere, txapelketan batzuk egitegu asfalton gainen, o beste adokinan gainen, o herri bakoitza jartzen arauen arabera. Bez da nailonezko estruktura bat, hemen kate maila batzu dauzkuna mosketoiakin, eta gero bakoitza segun zen neurritan jartzen duen, bauke luzatzea o moztea eta gauza sinplea. Normalean maila batzuk ego, bakoitza gatza luzekin gehiagez egosteko ego, gatza mutx batzuk, da gero nigia, guk adiz, taldeko hau daukena, poliesterrezkoa. Azken urteetan, herriko festetako erakustaldiez gain, txapelketetan ere biltzen dira gizaproba taldeak. Gipuzkoan hainbat talde osatu dira azken urteetan. Tolosaldean 2, Zizurkil eta Berrobiko taldeak. Gizonak bakarrik ez, emakume taldeak ere ari dira errotzen. Talde hauetan gazteak egoteak etorkizun hurbilerako ziurtasun eskaintzen die gizaproba taldeei. Horren erakusgarri da Berrobiko taldea. Herri txikia izanagatik, Gipuzkoako beste edozein talderen aurka, nor baino nor gehiago ibiltzen den taldea da Berrobikoa. Osatze du taldea, hola ibiltze geana, tiratzen 11 bat hola, eta gero, bat entrenatzen da pixka diltzen zaigu, beste bat hitzaile bezala, hitzaile da aurretik juteana, eakusten, baten baten launtzen hitz dugu, eta, hortxe, 14 bat, hortxe hitzega, bultaka. Kosta egitea, jendea bilatzea kosta egitea. Eta gero, kosta egitea, Berrobiara etorri mardu, jende irutzea bizkarretik enda txarra ala, eta horretik jende atzeatu egitea. Eta gero nola oso esplosiboa eta hola da, gozatzeko oso zaila da. Egun gutxitan gozatzea. 2 gizaproako Gipuzkoako finala eta Berrobiko proba. 2 honek die markauta daudena. Ego izatea klasifikatoria, gauzan aurretik inditeu 3 klasifikatoria. Gipuzkoako txapelketakok, eta hori exibizio batzu, Tolosan ingenun, hemen ebai, Orione bai, Mendarone bai, dena genez batzen, baina batzuk gola ateatzea. Asko egiztia ateatzen, ez geha
gutxi moitzegean taldeak, beste batzu talde gehiago moitzegea, baina gu elkartzeko eta askotan gaizki biltzegea da erdin balian. Bai, hortxe. Sei talde ginen da 3. gehitu gara, finala irabazi izana. Aurreneko urtean finala irabazi eta hori politi izan zen. Eta hortik horreko berrobin urtero irabazi deula. Berrobiko mutil hauek gizon sendoaren planta dute. Gaurko entrenamenduan, harria hartu eta txapelketa bailitzan, plazak osatzen aritu dira 8 tiralariak. Prestaketa lanak, gizon indartsuak harriari tiraka ibiltzea baino, zerbait gehiago dira ordea. Urte guztian egiten dute kirola, gizaproban aritzen diren kirolariek. Jende indartsue hor ideala da, 82 kilo, eta indartsue baino auspo pixka behar du. Indarra azkar bukatzea eta geho iraupena behar du, 20 minututan saion ondo aguantatzeko. Harrikin nik uste azkenengo txapelketa aurretik eta 2 hilabetetan nahikoa dela. Aurretiken fisiko lana ondo inezkeo hor azaltzei emaitzak. Emate taula bat, gero kaso ite hono ez, bakoitzen arabera joa. Hor taula bat ite dugu, zentramentu komenian da ze ez, da negualdea iraupen luzea gehiago, bukaeran ja seriek eta gehiago sartzeteu, da hoxe ite dugu. Denboraldia oain ja nahiko utzita gaude, bakoitze behaldetik fisiko lanak egiteko ez, baizate karrerak, beste kirolak, bakoitze hor martxan egitzea. Lehen urtean hasi ginen martxon, hola martxo otxaien, eta ja serio txegoia, orduan hasten behin bakarrik juntatze ginen. Eta apirila maiatzetik aurraia hasten bitan, da gehoia ekaina da uztaian hasten 3. Orduan egarriak denak Gizaproban lehiatzea ez da txantxa. Beste edozen kiroletan bezala, proba egunean taldeak eta taldekideak prestaketa lan zorrotza egiten dute. Proba egun bat, harriari tiraka hasi baino 4 ordu lehenago hasten da. Guk egitze du txapelketa hasi baino ordu terdi lehenago, pixaketa. Normalen 4 ordu lehenago juntatze geha, elkarrekin ote geha. Da gero berta jute geha, ordu terdi lehenago pitxatu. Da gero zoze hartuz, hitzeite dugu, txapelketa zein gauden, segun zenbarren tokatu zaigun, horren arabera pixko bat landu, nola jokatuko dugun, da aurreko goizean o aurreko egunean, astean nahiko lasai hartze dugu. Igual, 5 bat egun lehenago igual entrenamendu normala da, baina urrongo egunetan bastante lasai jote geha, da 2 egun faltano entrenamendu xoabe bat, ibiltzea gateken bakarrikan. Ordu erdi lehenago haste geha berotzen lasai, ondo berotu arte, porque kirola berez nahiko esplosiboa da eta ondo berotzea asko komenia. Proan barruan berez eatea badao, baina beti esateu ura lurre eroiezkeo zaildu itiala bezala. Da gero bestentzako kaltetako izateala, orduan beti saiatze geha ezinbesteko izatean bitarten ez eatea. Lurre eroitzen bazaizu igual jueza igual pixoak kejatuko zaizu, orduan normalen ezinbesteko izatean bitarten ez dugu eaten. Batez igual buruk lan gehien egin behar duen garaia izatea, zu ondo juten bazea, harria ondo juten velozia ematen bazu, orduan buruke asko zobeto responditzeula. Bestela momentu bat aiatzen bazea kostatzen zaizuna, buru jisten egote asko. Lan gogor bat inezkeo egi esan, 3 bat egun honak behar dira rekuperatzeko. Bai gerrik, bai muskulo, bai hankak, dena. 3 egun behar izatea bintzat, geho ondo renditzeko berrize. Saioa oso gorra izan bada. Berrobi bezalako herri batean, 14 lagun dabiltza gizaproba taldearen inguruan. Harriari tiraka ibiltzeaz gain, itzainak edo entrenatzaileak ere lan egin behar izaten du taldean. 2011 urtean hasi zen taldea lanean. Hasieran herriko jendearekin osatu zuten taldea. Egun, inguruko herri batzutatik ere etortzen dira taldekideak. Hala ere, Berrobi erkutsua ez dute galdu. Urte hauetan taldea sendotu eta egonkortu egin da. Partaideek ez dituzte sekula ahaztuko txapelketak irabazi zituzten egunak. Gu 2011an hasi ginen, da urte hortan 5 talde zeuden parte hartzen. Da talde fijo bezala 3 izatea dau, Orio, Aiztondo, eta azken 3 urteetan gure taldea. Eta gero ibili beste talde batzuk, esango urte batzutan bai eta beste batzutan ez. Zizurkilego taldea eta izan dua, eta urten deba ingurunea eta
hiru talde, Deba, Mendaro eta Itziar. Eta gainontzen, lehen esan bezala Zizurkieta izan da, Aiztondo, Berrobi, eta gero Urretxu eta Zumarragane otxure dau, eta handikene talde bat ate izan da. Azkenen urteetan talde gehiago leku desberdinetako taldek animatzeie, esate dago. Jendea gehiago animatzea eta zabaltzen nahi dela kirola. Eta orduan ikusta ere jendeak erotak etortzea leku desberdinetatik. Eta edadeko jendeago leheno idi dematan, da ibitzen aire jende desente jute ikustea. Emakume mailan Gipuzkoa mailan 3 talde daude, eta aurten txapelketa itxatzen lortu Gipuzkoako, baina intzuen apustu bat, eta beste taldea zen Bizkaiko talde bat. Adin taldea berriz, Zizurkiko taldea nahiko gaztea zen, 25 urte inguru zebiltzen, gure Berrobin 27 urte ingurun gaude, baina talde batzu zarrak eba daude. Itziarko aurten animatu eta 30 urtetik gora daude. Mendaro bat 50 urtetik gora dago, Itziartzeuna eta baina gaztetzen nahi da jendea, aurreko urtekin oiuta, nahiko jende gaztea da. Taldearen gidari da Unai Madina. Bera da prestakuntzaz arduratzen dena. Baita proba garaian denborak eta referentziak hartzen dituena ere. Gu dela 3 urte hasi ginean, da, egia esan hasiera baten dena herrikoan nahi genula eta denbo gutxi zegoen jendea juntatzeko, eta seitun, hilabete bateako laia, 8koa herritarra juntatu zen, da nire bai herritarra, da urteken aurrea, erabat. Gure lana batez pare bat ola gauze garrantzitsu, pausua markatu adibidez, denak batea pauso ematea garrantzitsuna bai da, eta geho denborak. Denborak, deskantzue, zenbat plazen gautzen arabera deskantzu kopuru bat mantendu, kendu, eta gehitu. Ze garrantzi, azkenen nahi ikeiate kasu. Orduan nire esku dago, noiz abitu behar deun, deskantzu kopurua, leheno esan detena, plaza segun zenbat eta denbonik edeun deskantzua kendu gehitu. Nahi kasu ikeiaten ez, orduan zaiena, bat adidez, igual atzetik ateatzen bazea, zure aurkarien atzetik ateatzen bazea, jakinezko denbora justu baten ibiliko zehala haien aurretiko atzetik, igual hoi dosifikatzea, deskantzu egoki eman. Txapelketa hasi baino 3 bat hilabete lehenago arte hastemen bakarrik ibiltze geharrekin, geho fisikamente beste pare bat egon, fisikamente urte oso juntatze geha, eta gero txapelketako 2 hilabete faltaienen apunto jartzeko hasten pare bat aldiz, da hor bastante intensifikatzea. Nita beste gaude igual batzutan nik ezin detenen bestea jarrikoana hitzai bezala, eta orduan bion artean pixko batea emate den, baina erabaki guztia denan hartzen itxeu, da taldeko bestea bezala. Ez, beste hauek iteuen esfortze baino gutxigo. Guk dauken ordutegia jarrita, entrenamenduako daukeu jarrita, jendeak aldun ordutegiako adibidez, da, aurten suertez lehen urte baino 2-3 laun gehiago geha, eta orduan, entrenamendu gozatzeko bastante hobeto gabiltz. Relegotan da biltzena beti okitzeko jomerik, ez? Da beste batzuk beti 7 arte ezin duela, eta baino aldala bintza gozatze geha, da pixkoa luzatu behar badugu ordutegia, luzatze dugu. Iker Elustondo da harriari tiraka aritzen den tiralarietako bat. Kirol honetan hasteko grina parrandan aritzela sartu zioten. Ez da erabakiaz damutu. Denboa pasa bezala pelotan ibili izan nintzen da futbolen bai, baina herriko festa batzutan izan zen goizeko 4:00 tiratzezun Aiztondoko talde batek eta Oriok eta Urretxuk Elizai bueltaka Berrobin itxezuen saio bat. Eta bat etxeara tiratzea zigoanen adar jotzen hasi zien etxea zeatik joan behartzun. Eta hortik hasi zen guk ateako ginen egun hortan. Eta egun hortan momentun txosnan parrandan ginenak 8kote bat osatu zen. Eta 8kote horitako bat ni sortatu nintzen, da ibili ginen, eta lagun giroa eta gustatuta, eta entrenamentuetako bildu eta azkenen giro honekin horretik hasi ginen. Batik bat, gustoko nago, nire gusto pertsolaren mintzat, entrenamentuetan da jendea biltzea eta denak aldimingo otorduk. Eta gero, entrenamentuetan da seiotan da sufritze horreke bere gustu puntxare bauke. Eguneroko bizin lanetik atea eta ordutegi bat finkauteko ezu. Eta horren bakizu egunero pare bat ordu okupatuzkezula, honeako. Herriko izan da, denbo asko ez dugu behar area eta banea egitzen, baina 2 orduek entrenatzeko eta gero dutxatu. Eta baten harri edala, beste hori, eta hemen eguraldi txarrakin da itzakik ez dago. Hemen harrikin ibiltzeko
momentu baten baukeu beste bidea diatzen, nunbait jun ateri daun leku batea, itxi daun leku batea, baina fisiko lantza dunen korrik egiteko hemen bildu jegea eta momentu hoik dioker zaieko egualitxarrakin alperketik gehien emate benak. Denboa euki berrezu, denbo zaparte gogoa berrezu, lanea goiz esnatuzkeo gero ere nekatuta zaudela eta nola, Gipuzkoako mailako Gipuzkoako txapelketan parte hartzeko helburukin izategan, baina dedikazio bat behar du eta lehen esan bezala egunero pare bat ordu behar dira. Lehenengo urten motivazio estorra zen, ze herritarra ginen 8 eta orduan denak juntatze ginen da giro ona, baina gero ja arrazoi diferentengatik batzuk utzin du eta inguruko batzuk bildu izan ditugu. Bat daukeu hemen Leitzan bizien bat, baina bere Arabako dana, beste bat Zizurgildik animatu zaigu urten, Astigarrako bate baukeu,